aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den ona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzkizpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakin. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estaban contentudas, sobre quién y continuó, se lo vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! Urteko lehen irratsaioa, ez da egongo erdilehor, deskantsatzeko eduki ditugu ta bilabete opor. Irratiko papela aurrean, egoten gara ikaskor, saioa bukatuta segidan ez jarri zuek jeloskor. Saioa bukatuta segidan ez jarri zuek jeloskor. Ikasturte berria hasi da, orain datoz aldaketak. Gauza askoren artean guri handitu zaizkigu gelak. Urte betetzeak asmakizun, asegrazia txisteak. Gaur erabakiko dira hurrengo asteko irabazleak. Gaur erabakiko dira hurrengo asteko irabazleak. Bederatziak tamar, uda asteratoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oer
laguna handia da, ta lagunak tabernan direla dio maizak. Agian, berandu noa, imperio ze hostia aldiro azkena. Venga bagoaz, errepidean geldik aitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat. Kaixo, egun on. Hemen gaituze 106.9 sintonian, goizeko 11:25 gutxietan. Ikasturte honetako lehen irratsaioa eskaintzeko prest. Gaurkoan 6ko neska mutilok prestatu dugu saioa. Naia, Jone, Ane, Aian, June, Libe, Nurrulain, Olivia, Julen eta ni neuaner mikroetan izango gaituzue. Honako gai hauek prestatu ditugu zuentzat. Ikasturte berria, eskolako aldaketak, atezain berriari elkarrizketa, txisteak, asmakizunak, abizenoskopoa, gau beltza. Eta bukatzeko nola ez urtebetetzen txanda eta lehiaketa. Beraz, 3, 2, 1, aurrera ekipo! Riki, shalala, Riki, dutxan dardarata, urrotzarekin. Shalala, Riki, shalala, Riki, dutxan dardarata, urrotzarekin. Arte esponja. Asteko eta buru ondo esnatzeko asmakizun batzu ditugu zuentzat. Astindu garuna laguna! Bat, oso ongi zaintzen dut etxea. Ez du zaunka egiten, baina hortzak ditut. Zer naiz? Berriz errepikatuko dizuet. Oso ongi zaintzen dut etxea. Ez dut zaunka egiten, baina hortzak ditut. Zer naiz? Giltza! Bi. Agertu eta desagertu, desagertu eta agertu, kanlean daramat nigandik gertu. Zer da? Hona hemen berriz ere. Agertu eta desagertu, desagertu eta agertu, kalean daramat nigandik gertu. Zer da? Itzala! 3. Garen guztietatik lehena jaio nintzen, baina txikiena naiz. Zein naiz? Garen guztietatik lehena jaio nintzen, baina txikiena naiz. Zein naiz? Bat zenbakia. 4. Maindire bat, arizkoa ez, guztia estaltzen du eta ura ez. Maindire bat, arizkoa ez, guztia estaltzen du eta ura ez. Zer da? Elurra! Es el tanto otra vez. Malaquías remixes, ya. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakitz. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila, eta zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila. Orain txiste batzuk zuentzat. Bat, Jaimito, jakingo zenuke inglesez esaten katua uretara erori zen eta gero ito egin zen? Hori badakit, teacher, the cat glu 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 in the water and no more miau miau miau. Jijijija. 2. Aitak semeari, George Washington zure adina zuenean bere gelako jakintzuena zen. Bai, erantzuten dio semeak, eta zure adina zuenean Estatu Batuetako lehendakaria zen. Ha? Dragoi bola. Guazen lagunok, anetz betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nondo zuloan, dagoen altxorrik ederrena. Gure mundua irlandi bata, ta hortxe
osten duta altxore eder bat. Bihotzean badut nik ametxon ederrik, ta ez da eguzkirik distiratsuagorik. Goazen bihotza betean aurki dezagun, guazen, txistaren bidetik dragoi. Jaraian oporetako beltan eskolan aurkitu genituen aldaketa batzuk azalduko dizkizuegu. Esan bezala, geletan hainbat aldaketa ikusi ditugu. DH-koak eraikuntza berrira joan dire eta guretzat toki gehiago geratu denez, gela batzuk tamaina bikoitzan topatu ditugu. Bi gelen arteko pareta bota ondoren. Ikaragarri eder eta handiatu ditugu. Oso gustora egoten gara hauetan. Eskola mundiala dago orain. Aurten, LH batekoak Zagarbidera etorri dira. Lehen hezkuntzako talde guztiak Zagarbiden gaude. Aurtengo berrien artean, ikasle eta irakasle berriak ere aipatuko dizkizuegu. 6 hauek dira etorri diren ikasle berriak. LH batera Ursula Ine Montero eta Nur Manterola Calderón. LH bira Ana Silveira Lorenzo. LH Laura Raquel Díaz del Álamo eta Jare Manterola Calderón. Eta bukatzeko LH Seira Laura Díaz del Álamo. Eta irakasle berriak ere ditugu gure artean. Heziketa fisikoan Gaizka Gorostiaga, 5. mailan Izaskun Iturbide, 4. mailan Onditz Odriozola, aholkularia Ane Artetxe, Ipi Iñaki Amundarain, musika aurrezkuntzan eta 2. mailan Garazi Goenaga, eta ingelerako Urko Fernandez. Ongi etorria eman nahi dizuegu eta gurekin ikasturte ona igaro dezazuela espero dugu. Baina hauek ez dira eskolako berri bakarrak, aurten atezain berria dugu gurekin eskola zaintzeko. Belana hobeto ezagutzeko elkarrizketa bat egin diogu. Kaixo Iñaki, gu zeia gelako ikasleak gara, eta irratsaioarako galdera batzuk egin nahi dizkizugu. Non goaz zara? Zumaikua. Urrian gurekin hasi zara lanean, baina orain arte non aritu izan zara? Bueno, baina arte jardun dute 35 urte baino gehiago, Zumaiko udaleko brigadan, hau da, kaleko konponketak eta barreiten. Orain ze lan egiten dituzu eta zer moduz moldatzen zara lan horiek egiten? Bueno, baina arte, gehien bat pintaketa lanetan jardun dut, eta gero, irakasleak eskautako eskaerai zehatzen, erantzuna ematen, adibidez, arbelak eta txintxilikatzen, edo armailuen apala jartzen, eta fluoreszentziak ere batzuk aldatu ditut, eta horako kontutxuak. Zer da lanpostu honetatik gutxien gustatzen zaizuna? Gutxien gustatzen zaitena, baina arte beti lana jarraian izan detela, eta baina, zuen ordutegira moldatu behar izan dut, eta eguarditan, etxea juten naiz, bazkaltzen dut, eta gero bueltatze horrek gehien kostatzen zatena hoixe da. Zegoen arte, iten dut dana jarraian, eta hiruretako jali hori nintzen. Baina, ez da larria. Eta gehien? Eta gehien gustatzen zatena, lan ezberdin asko daudela, ez naiz aspertzen, beti da zerina, eta jendiekin harremana handia dakatela, eta asko ikustitut, eta horrek postu iten hau. Gustatzen zaizu herri eskolan aurkitu duzun giroa? Nik eskoletan ez dut asko jardun, tartekaputen nintzen, beste lanpostuan lan egiten unean, baina gero politia dao, gauza batzu zuzendu behar da beste aldemaneko ganbarro horiek etortzen dira eta ebitzen dira aurretatzea, baina pixkanaka zartu gutxo, raian. Iñaki, hau izan da dena, mila esker eskene diguzun denboragatik, eta ondo segi. Sentitu herriak behar gaitu.
Eta orain abizen oskoparen txanda iritsi da. Belarria prestatu eta arreta izan. Ea nolako igarpena egiten dizun. Zure abizena A, B edo C letrarekin hasten bada, oporretara joaten zarenean 1000 euro aurkituko dituzu lurrean. Adibili! Zure abizena D, E edo F letrarekin hasten bada, zure urte betetze egunean askotan eskatu duzun txakurkumea oparituko dizute. Haze sorta duzun! G, H edo I letrarekin hasten bada, zure bizilagunaren txakurrak ipurdian koske egingo dizu. Zure abizena J, K, L edo M letrarekin hasten bada, erropa berri zuri eta guzti uretara eroriko zara. Gainera, motxilan dituzun eskolako kuadernoak txerri eginda geratuko zaizkizu. Hau desastrea! Eta N, edo O letrarekin hasten bada, urrengo azterketan 10 bat aterako duzu. Zure abizena P, Q edo R letrarekin hasten bada, aste honetan eskolara helikopteroan etorriko zara. Zure abizena S, T edo U letrarekin hasten bada, handitan munduko kirolaririk onena izango zara. Eta V bikoitza edo isa letrarekin hasten bada, gabonetan olentzerok ikatza ekarriko dizu, gaizko portatzeagatik. Eta Y edo Z letrarekin hasten bada, eskolako txango batean autobusa galduko duzu eta bakarrik geldituko zara beste herri batean. Hau amets gaiztoa da! Eta amets gaiztoekin jarraituz, gau beltzari buruzko informazio beldurgarria dakargu. Wow! Gau beltza izeneko jaia, Halloween ezagun egin baino askoz lehenagotik ospatzen zen Euskal Herrian. Urriaren 31ean eta azaroaren 1ean arteko gaua izaten da. Euskal Herrian gau beltza, arimen gaua edo eta hildakoen eguna deitu izan zaio. Baina Estatu Batuetan Halloween izenez ospatu izan da tradizionalki, eta gaur egun mundu guztira zabalduta dago. Nondik daitor ohitura hau? Udazkenetik negurako egun gero eta jaunagoen bueltan herritu ezberdinak egin izan dire Europa osoan, baita Euskal Herrian ere. Urtearen heriotza, usta bilketa, hildako zenideen oroimena, barrura begirako ariketan jartzen gaitu urtaro honek. Aldi berean, iluntasunak eta heriotzaren gaiak elkar beldurtzeko jolasean aritzeko parada eman ohi digu. Baina Halloween eta gau beltza desberdinak dira. Gau beltzean etxeko jalzarrekin eta kalabazaburuekin jantzi eta jendeari beldurtzen zieten. Hala diote herri ezberdinetan zehar bildutako lekukotzek. Kalabazak ustu, aurpegi itxura eman, kandela txiki bat sartu eta bide bazterretan argistatuta jartzen ziren, bizilagunak beldurtu eta hildakoen arimei bidea erakusteko. Halloween Estatu Batuarrean ordea, mozorrak erosi eta sari edo ziria egiten dute etxez etxe. Aurten ospakizun honen arira, herri mailan hainbat ekintza antolatu dira. Gau horretan urriak 31ean arratsaldeko 7:00 desfilea egingo da. Harritoki eta kaletik abiatuko da, alde zaharrean barrena jarraitzeko. Horretarako ropa zaharrak jantzi eta nahi izan ez gero aurpegia margotuta. Ordu bete lehenago 7:00 hain zuzen, nahi izan ez gero udaletxera bildu zaitezkete aurpegia margotzera. Gogoratu, udaletxean 7:00. Eta desfileko dantzen txaiatu nahi duzuenok, bihar, asteazkena 7:00 komentuko kaperan aukera izango duzue. Honetaz gain, adarjoleak, antzerkia, bertsoak, dantzak eta beste hainbat ekintza antolatu dira. Deno gaude gonbidatuta, anima zaitezte parte hartzen, gu behintzat bagoaz, primeran pasatuko dugu!
Urtebetetzen txanda iritsi zaigu, baina hasi baino lehen azken hilabete hauetan, hau da ekainaren bukaeran, uztailan, abuztuan, irailan eta urrian gaur arte urteak bete dituzten pertsonak zoriondu nahi ditugu. Zorionak guztioi, espero dugu ondo pasa izana zuen egun berezi horretan. Eta orain bai, datorren astean urteak beteko dituztenok honako hauek dira. LHCIC gelako Nara de Diosek 11 urte beteko ditu azaroaren 2. Eta gure gelako Deia Agirrezabalagak 11 urte betetzen ditu gaur bertan urriaren 28. Azkenik, LH bostako irakasleak Izaskun Iturbidek 56 urte beteko ditu azaroaren 1. Zorionak denoi, egun zoragarria izan dezazuela! Gozak txoratzen gatoz duen gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zorionak zure urte betetzean, zorionak da urte askotarako zorionak. Lehiaketaren una iritsi zegu. Aste honetan ez da irabazlerik egongo, baina hurrengo astetik aurrera bai. Adi egon galderei. Hau 3. eta 4. mailakoentzat. Aipatu eskolan egon diren 2 aldaketa. Berriz errepikatuko dut. Aipatu eskolan egon diren 2 aldaketa. Orain 5. eta 6. mailakoentzat. Gau beltzaren ospakizunen harira, noiz eta nora joan gaitezke aurpegi amargotzera? Berriz errepikatuko dut. Noiz eta nora joan gaitezke aurpegi amargotzera? Erantzunak 6 gelara ekarri, eta datorren astean jakinaraziko dituzte irabazleen izenak. Eta honekin bukatu da gure irratsaioa. Espero dugu gustatu izana. Ondo izan! Agur!